nahi betek eskaintzezku albaitaritza ez ohiko bat. Txakurrak eta katu orokorrin, baino baitxe saldixak bai, tratati orokortasun batetik. Ez bakarrik ainkako mine dakat eta listo. Nundi itator hori ainkako mine elikadurik zer ikusi dauke, ajuste kiropraktiko bat bizu, akupunturi bizu, hoxe da nahi bet. Pazienti, txakurre, katu, saldixe o aldana, beran orokortasunin behiratzi. Ni 10 urte egonaz ohiko albaitaritzako klinika baten lanin, eta hor ikusten eban noartea jaten dan hori medikuntza tipu, hori albaitaritza tipu, eta ez dela txarto, baino nik ikusten eban birzanela orokortasun baten behiratu eta beste terapi batzuk gehitzi onuragarri esanela nire bezeruntzako, hau da, txakurrak, katuk eta saldixak nire kasun. Hemen ondarrun hasi nazenetik lanin, egixe da zati handi bat nik distantzian itxen dutela, online. Nire bezero asko horretxik kanpoko utizela, baina herribarrun hasi nazenetik lanin, eta toki fiziko bat dakaten nine amaia pelukexan, esango nuke, gitxike, arreri hobetzen dule eta jentik gustora hartzen da bela honek terapia babesak. Hau da, azken finin, lokomotorreako geixen bat bideratute, akupunturak, ajuste kiropraktikuk, laser terapiak, indibi eta honek, baina gutxinaka hor guz horretz. Ondo. Nik egiz esan danak animatetxuaz. Koltsoi txikitxo bat badakazu eta argi badakazu zure proiektu, Learte Bai Fundazioak asko lagundu aldotzu bizkate bideratzen eta ideak hartzen eta kurtzuk eta honek gauzak guaira eskutik agarrata bat aukitxi, baina probatinik beti gomendatuko netzake, borkatzanin zeure pasini bara eta benetan beteten zatxun gauza bat, ez esku betiak aso eskun, así que igual bai esku, bebai hor da.